Europa osoko unibertsitate, institutu eta lanbide heziketako ikasleak biltzen dira urtero Rotterdamen, Holandan. Shelleko maraton autolasterketa ez da inondik inora ohiko norgehiagoka. Saria ez du jasotzen lehenengo postuan iristen den autoak, erregai gutxienarekin kilometro gehien egiten dituenak baizik. Helburua 1630 metroko zirkuito bati 10 buelta ematea da, ahalik eta erregai gutxienak gastatuz. 5 saiakeratan lortu behar dute markarik onena. Lanbide heziketako Don Bosco ikastetxean, Errenterian, beteranoak dira lasterketa honetan. Azken 5 urteetan, Europan eta Estatuan egin diren hainbat lasterketetan hartu dute parte. Hauxe da, aurten Rotterdameko ekomaraton lasterketan aurkeztuko duten autoetako bat. Etanol erregaiarekin dabil eta 3 gurpil dituenez prototipoen kategorian parte hartuko du. Lanbide heziketako automozio, elektromekanika eta karrozeriako ikasleak autoari hobekuntzak egiten ari dira. Rotterdamen erronka handia baitute, kilometro kopurua areagotzea. Iaz, Valentzian lortu zuten emaitza erregai litro batekin parekatuzkero, 380 kilometro egin zituztela esan dezakegu. Lortu genuen behintzat, 5 txandetatikan, 2 bukatzea eta 2 txandoetako batean egin ditu iaia 200 kilometro, 380 kilometro. Motorra etanolarekin biltzen dana, kuriosoa da, etanola azkenean farmaziara juten zea erretzeko alkohola erostea, eta horrekin funtzionatzen du. Eduki genuen aukeretatikan errexena preparatzeko motor bat etanola zela ikusi genuen, zatik berez gasolina motor bat hartu eta aldaketa txiki batzukin lortu genezaken ja motorra ibiltzea etanolarekin, horretik hartu genuen hori. La categoría en la que competimos nosotros es Urban Concept kategorian lehiatuko gara. 4 gurpileko autoak dira, kalean ibiltzen direnen modukoak. Gasteizko Mendizabala Institutoko lanbide heziketako ikasleen autoa da. Auto elektrikoa da, motor elektriko bat dauka eta hidrogenoa eta erregai pila batekin dabil. Hauek ere beteranoak dira lasterketetan. Iaz, Rotterdamen 42 kilometro egin zituzten kilobat orduko. Baliokidea bilatuz, erregai litro batekin 260 kilometro inguru egitea bezala. Hidrogenozko pila bat dauka, 2000 batiokoa, eta eskuineko atzeko gurpilean 500 batioko motorra dauka. Pilan hidrogenoa sartzen da eta balbula batzuekin erreakzio kimiko bat sortzen da eta hidrogenoa elektrizitatean bihurtzen da. Hori kable batzuen bidez, motorrera eramaten da eta motoreak bere potentzia ateratzen du. Hidrogeno jarioak arriskutsuak dira, eta horregatik sentsore bat daukagu autoan. Jarioa gertatu bada abisua ematen du, eta pilotuak geldiarazten ez badu, sentsoreak berak mozten du hidrogeno fluxua. Etanol litro batekin ahalik eta kilometro gehien egin ahal izateko, Don Bosco ikastetxeko autoan elementu guztiak berariaz diseinatuta daude. Lehenengo gauza, diseinatzeko orduan kontuan eukizena izan zen gorputzaren forma, kotxaren forma. Forma hori hartu zen tiburoi batena. Hartu zen tiburoi batek nola egiten zunik eri, marrazo batek ze forma zaukan, eta printzipio hori hartuta bere hidrodinamika, gure kasuan aerodinamika, baina behantzat uretan ibiltzeko modua, ikusi genuen, forma hori eman ezkeo, kotxea errixago biliko zela. Kaleko kotxe batekin konparatuta, gutxi gora 10 aldiz aerodinamika onagoa daukagu. Marrazo diseinu horren atzean ezkutatzen da lasterketarako estrategia.
3 truko daude, zango genuke. Alde batetik handa, kotxearen pisua. Gaurrengo kotxe batek daukan ekipamentu guztiakin, aire girotua, elektronika, radioa, GPS historiakin, pesatzen dute dela 30 urteko kotxe baten baino gehiago. 1500 kilo inguru. Gure kotxeak mediaz ibiltzen dira 60 inguru. Ikusten da estruktura kotxearena karbono fibrazkoa dela, eta berez hori da estruktura, osea, karbonoak bakarrik ematen dio gogortasuna eta zurruntasuna, ez dauka txasis bat kotxe batek bezala, eta ikusten da gorputz guztia forma dauzka refortzu batzuk, baina indarra ematen dion bakarra da bere baseak eta arku honek. Horrekin lortzen duguna da izatea kotxeak oso sendoak eta oso arinak. Etanoleko kotxea adibidez, pesatzen ditu 56 kilo dena jarritan. Gidatzeko orduan ere bai, jendeak gidatzen du revoluzionatzen topetara kotxeak. Saiatzeko aldun potentziak erabiltzen, eta guk erabiltzen duguna da inertzia. Kotxean abiadura saiatzen geha ez aldatzen, konstante mantentzea. Berez, media bat eskatzen dute 25 km orduko izatea, eta guk egiten dugu kotxea 41 km arte igo abiaduran, eta gero jetxi arte 22 km orduko da, motorra itzali eta mantendu. Gu ditugu rueda berezi batzuk, daukatena oso frikzio baxua. Kotxetan gaur egun rueda dira oso zabalak, jendeak usan zaiolako, markei bai saltzeko orduan, politagoa delako kotxeak, baina berez behar dena ruedat izatea oso fina, presio altuarekin, eta orduan rozamendu baxua du. Rozamendua zen eta baxuagoa, kilometro gehiago egin ditzake. Lasterketan, ahalik eta erregai gutxienarekin kilometro gehien egiteko, Mendizabala Institutuko ikasleek autoaren abiadurarekin eta inertziarekin jolasten dute. Kotxe honek berezitasun bat dauka, motorrea funtzionatzen ari denean, botoi bat sakatzen dugunean, kotxea ez du motorraren trakzioa jasotzen eta bere inertziarekin funtzionatzen du konbustiblea bukatu gabe. Gure helburua ahalik eta masa gutxien izatea da. Geroz eta masa gutxiago izan, autoa mugitzeko esfortzu txikiagoa egin beharko dugu. Eta erregai kontsumoa ere baxuagoa izango da. Iaz egin zioten autoari karrozeria berria, beira zuntzezkoa da, xasisa berriz karbono zuntzez dago egina. Autoak tenera 154 kilo pixatzen ditu, eta pixu hori murriztea da aurtengo erronketako bat. Otra de las cosas que tenemos en bajada de peso es... Pixua jaisteko gurpilak ere aldatuko ditugu. Oso politak dira, baina asko pixatzen dute. Entonces, pues, posiblemente... Gurpil bakoitzeko 4 kilo aurreztuko ditugu. Denera 12-15 kilo. 4 kilos por rueda, unos 12-15 kilos vamos a bajar. Errenteriako Don Bosko ikastetxean hasi dira autoari aldaketak egiten. Ikasleak motorrarekin ari dira lanean, belarra mozteko makinen motorra erabiltzen dute, eta aurten elektronika gehitu nahi diote. Komotu ginen kompetentzia denak elektronika zaukatela sartuta, orduan elektronika bitartez kontrolatzen duten konsumoa, potentzia, abiadura, eta guk hori dena ezin genuen kontrolatu. Aurten gainera, erronka berri bati eutsi diote. Urteetan geldirik egon den gasoil autoa, ekoxe lasterketarako prestatzen ari baitira. Lehenengo dieselakin lortu genitun emaitzak nahiko onak izan ziren. Adibidez, lehenengo urtean lortu genitun 530 kilometro egitea Shell Eco Marathon frogan. Gero hurrengo urtean 750 egitea. Maiatzean lasterketan ikusiko dugu Lanbide Heziketako ikasle eta irakasle hauen ahaleginen emaitza.